Danborrada zuzentzea erantzukizun handi da, baina modu berean gozamen handi bat. Belaunaldi desberdinetako jende asko ezagutzeko aukera izan du. Maiatzak 2 guztietan bezala, gaueko 12etako lehen kanpaikada eta ikurrinaren igoerarekin batera, herrira elkarrekin eta gogoz dagoela danborrada hasteko zain, ilusioz eta pozez betetzen da. Queremos desearos unas felices fiestas Santikutz jaia. Gora Santikutza! Gora Legazpi!